eguzkia, ilargia eta lurra. Eguzkia joan da bere amagana, eguzkia joan da bere amagana, bihar etorriko da denbora ona bada, aioiene denbora ona bada, eguzkia joan da bere amagana. Ilargia mandrea zeruan zeberri, ilargia mandrea zeruan zeberri, zeruan berri ona bai ez da holan beti, aioiene bai ez da holan beti, ilargia mandrea zeruan zeberri. Lorentzo Azarreta Katxalin beldur da, Lorentzo Azarreta Katxalin beldur da, kontu honen arrazoia kontatzera noa, aioiene kontatzera noa, Lorentzo Azarreta Katxalin beldur da. Arratialdeko ele zahar honek dio, garai baten eguzkiatik eta argia alkarregaz bizi zirela. Bai, gaur egun zuek ezagutzen duzu ezen, zenarremaztien antzera bizek batera. Behar bada hortik dator batari. Eguzkiari zer handitzen dutzago. Lorentzo, bizi guztian izan da Lorentzo. Eta eguzkia Lorentzo bada, ilargia Katxalin. Eguzkia eta ilargia Lorentzo eta Katxalin. Bueno, baden magun antxe guazala biak eskegita lurrari begira. Holako batean gure Lorentzori berba egitea bururatu jakon, eta badinotzo, Katxalin, ikusten dunan lurra, ikusten dunan ze dotore eta eder dagoen, ikusten ditunan orko ure torriak, orko basoak, orko edertasuna, eta gizakia ze ondo bizidan. Edertasun guzti hori, neuri esker da. Neuk lurrari ematen dautzadan berotasunari esker. Katxalineke, goitzik bera begiratu utzon da, badinotza baina gizona, zeurea bakarrik ez da meritu guztia izango ez da. Neure gauetako freskurak, goizetako inontzak edo garoak bezeuzetan lagunduko dau. Lurra dotore eta eder mantentzen ez da. Bai ez? Zuepe bai ez uste oso ez? Lorentzok ezeba nolan pentsau. Zehantza, asarratu eta eskue bere barrenera sartu. Eta barrenetik eskubete txingar gori atara ebazan. Eta txingar goriok blausta jaurtie urtzozan Katalini aurpegira. Eta bekokitik, okotzerainoko guztiak erre utzozan. Eta kontatzen hauena sinisten espadauztazu, Behitzu getargizeri. Begiratu, bai, begiratu ilargiari urrengo ilargi betean. Ze ondino be, bueno, ilargiari begiratuko dutzazue. Ez dakidan ikusiko baduzue. Ze lainoak alde batetik eta besteak lurra honetan daukagun argiak ez dakit utziko dizuen ikusten. Baina zue begiratu espadan. Ze ondino behantzi ikusten jatzoz, orbainak. Baina ilargiaren aurpegiko orbainak edo itzaluneak esplikatzeko historia asko kontatzen dira munduan. Eta ni neureagaz jarraituko dut. Kontua da, Katxalinek, hau da, ilargiak, olako tratua jasa ostean, lagun urkoaren gandik alako tratue jasu ostean, erabaki eban, beragaz gehiago ez jarraitzea, eta alde gine ban. Eta hurrengo egunetan antzikusi gendun, zeruan, Lorentzon gandik aldendu nahian. Baina, Lorentzok ikusi ebanean, ez eutzon alde etzen itxiguzien, eta atzetik jarraitu dutzan, urrengo gunetan han ikusi genituen bia bat aurretik eta beste atzetik, Katxalin aurretik eta Lorentzo aurretik harrapatu guran, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, harik eta 28. eguna heldu zen arte eta 28. egunagaz batera, pum! Katxalin zeruan desagertu zen. Lorentzok ezeban ez ulertzen bezeten, montre nora joan dala Andra galera hau ontxe egon da hemen eta dagoeneko ez dau. Handik 3 egunetara jakin eban. Ze lehengo gure Katxalin agertu zen beste aldetik. Lehengo 2 adartxoak baino espazen agertu, lotzati, beldurtuta. Baina urrengo 14 egunetan
gero eta ederragoa eta gero eta hundiago egin zenarik eta boropil agertu zen arte, bere aurpegiko orbain eta guzti. Antxe ikusi eban Lorentzok eta atzetik jarrautu utzan, beragaz gure ebalako, baina dagoeneko gure katxalinek, hau da, gure ilargiak ezeban gehiago egon gura, eta alde egin eban. Eta hurrengo egunetan barriro bata bestearen atzean harik eta 28. eguna heldu zen arte. 28. egunagaz batera desagertu zen barriro gure katxalin zeruan. Eta ordutik ona, hortxe idabiz bata bestearen atzean, hilgora, igetargi bete, hilbera, eta igetargi barri guztietan. Barriro hilgora, igetargi betea, hilbera, eta ilargi berri guztietan. Bata gauez inontza, eta bestea egunez beroa darijola. Igetargi zekargi eitzen dau, zeru altuan bakarri, zazpi sartxu atzian ditu, 8. amakali. Zazpi mediku ekarri dautzez, bakotxa beran erritik, zazpirak berez dautzei gerri, zer dauan gaixo